lugalde erreferente garrantzitsua izan da eta izango da euskalgintzarentzat. Kasetaria, idazlea, ekintzailea, euskalgintzan eta baita politika mailan ere. Aurten, azaroaren 11an, 100 urte beteko dira Basteroko etxean jaio zenetik, Mendeurrena. Horregatik hemen ordezkatuta gauden erakunde eta elkarte ezberdinen egitasmo bateratua antolatu dugu. Bi helburu nagusirekin. Martin Ugalde gogora ekartzea, uste baitugu berak euskal kulturari egindako ekarpenak garrantzia handia duela eta gogorazi beharra dagoela, eta bigarrenik Ugalderen lana berriro azalaratzeko, edonoren eskura jartzeko, pertsona ezagutzea bezain garrantzitsua baita hark egindako lan handiaren berri izatea. Lehenengo lan nagusiena eta aurten egin dezakegun ekarpenik handiena izango da Martinen lan guztiak digitalizatuta jartzea eta digitalizazio hori jendearen eskura jartzea. Eskura ditugun elementuen artean 47 liburu, 50 liburu zati eta 1500tik gora artikulu utzi zituela Martinek eginda. Beraz, lanaren dimensioa pixka eta horrek erakutsi dezake eta lan guzti hori egingo da hemendik eta urte bukaerara eskuragai eta edozeinek irakurtzeko eta jasotzeko moduan. Obra handiak ez dira pertsona bakar baten lanaren emaitza izaten. Lankide eta bidelagun asko behar izaten dituzte. Eta Ugalderen oroitzapenak gure azken 100 urteetako historiaren oroitzapena dakarkigu. Eta bere bitartez, gure gaurko gizartea eta euskal mundua ulertzeko hainbat mugarri datuzkigu gogora. Mugarri asko dira eta pertsona gutxik bilditzakete haiek danak nortasun bat bakar eta berean Martin Ugaldek egin zuen bezala. Aitak hemen egon balitz esango liguke, bueno, bai, baina erronka berriei aurre egingo diozue zerbait hitz egin behar dugu horretaz. Beraz, nik espero dut hemendik ekitaldi hauen bidez ere aukera izango degula pentsatzeko eta proiektatzeko gure hurrengo pausoak zeinek izango dien. Gure aitak ez dakitea ezagutuko zuen gaurko mundua, baina guri dagokigu jarraitzea. Eta ni uste dut hor bai atentzioa eta lana jarri beharko dugula, eta baino gai garela, esango luke berak.